Lehenengo eta bain eskerrik asko Oinarri eta Iritikateko kideei jardunaldi hau antolatzeagatik eta gu gonbidatzeagatikan. Hasi aurretik markamen eskatu behar dizuez, inber dut politikari batzuk egiten duten gauza oso itxusi bat, nire txapagota taldein. Beste bilera daukat eta komentatu nien, eskertzen nuela lehenengotakoa jartzea, ze gero aldein berra nuen, orduan jakintzazue horregatik dela eta ez duelako gorik hemen geratzeko. Hori sarrera gisa, eta gero pixka bat, guk lezon parkeen eraldaketa prozesu bezala izendatu genuen prozesua garatu genuen iaz, eta pixka bat hor bidelagun Iritikateko kideak esan genituen. Eta pixka bat, zergatikan abiatu genuen prozesu hau, ez? Batetikan, legegintzaldia aurretikan ja bazegoen guraso talde bat gai honekin kezka zuena, ez? Beraiek adierazten zuten, Lezoko parkeen egoera etzela proposena, eta pixka bat horri buelta bat eman beharko litzaiokeela, eta guk udalea sartu horretik bai, herri programa osatzeko garaian eskaera hori jaso genituen, eta egin genuen herri programari begirako oinarrizko lanketa bat, eta aditun batzukin, eta esaten ziguten, Lezoko parkeak egoera batetikan etzela oso txukuna, eta bestetikan parke guztiak zirela, guri esaten ziguten bezala, partxiz parkeak, ez? Alegia, zoruari begiratzen badiozue, oso tipiko badia zoru horiek, eta partxiz estiloko parkeak zirela aipatzen ziguten guri, ez? Etorri da Garako argazkilaria, egun zenbait egiten du bertan lana, eta igual albiste edo reporteri bat modula, orduan argazki batzuk aterako ditu, norbaitek ez bada azaldu nahi edo bizkarrezka nahi badu, esan, eskerrik asko eta gertatuko dira, ezta? Hoxe da, Orduan, printzipioz, bazegoen eskaera hori, nolabait guraso talde baten aldetikan, bazegoen gure herri programako konpromisoa, eta gero bazegoen pixka bat lanketa hori egin genuenean guk ere egiten genuen gogoeta bat, ez? Eta pixka bat parkeen izaera eta funtzioan inguruan guk nolabait jabetu ginen maila batean ere ze funtzio beten zituen, ez? Azkenean, gure herrietan ziurrenik jendea egoteko lekuak hosteleritza eta merkataritza guneez gain, izango dira igual ekitaldietako lekuak tola, baina hortik aparte, jendeak denbora gehien pasatzen duen lekutako bat parkea dira, ez? Eta gainera, jendea egoten da, adin diferentetako, ez? Umeak egoten dira, umeak gaurra gaztetxoak egoten dira, beren artean jolasean gehienean, baina gero hori zaintzaileak, izan guraso, izan bestelako senide, han egoten dira ere bai, eta askotan, gune horiek baduten nola baiteko, izaera pedagogiko bat umei begirani baduzu, baina aldi berean badute izaera sozial bat, azkenean harremanei begirako funtzioa betetzutelako, ez? Eta harremanak egiten direlako, askotan helduen artean ere, ez? Orduan, generazio arteko harremanak, gurasoen eta aurren arteko harremanak, pixka bat, ikusten genuen, bazireran neko gune interesanteak, nolabait guk hor harreta jartzeko eta horietan esku hartzea planteatzeko, ez? Orduan, hori da pixka bat, gaia aukeratzeko edo gai honi hiltzeko arrazoietako bat, eta pixka bat ze helburu jartzen genizkion, gai hau, lantzen hasi ginen momentuan, ez? Batetikan, nahi genuen hauen izaera edo pixka eraldaketa definitu prozesu parte hartzaile baten bidez, nahi genuen gainera prozesu hortan aurre eta gazteak ere protagonista izatea, eta bizkat horien parte hartzeko kulturaren eta joeraren inguruko gogoeta edo parte hartzare bai sustatzea herrian. Nahi genuen noski, parke hauen eraldaketak erantzutea balore egoki eta ezitzaileei, eta genuen laugarren helburu bat ez hain lotua parkei beraiei, baizik bizkat gu genuen nolabait udal bezala genuen asmo bat, eta zen gune genuen nolabait hezkuntza foroa martxan jarri. Eta ikusten genuen igual izan zitekeela hau abiapuntu bat, eragile batzuk lankidetzan jartzeko aitzakia bat nolabait esateko, eta pixka bat lanketa praktiko hontatikan gero igual lanketa zabalago batera joatea. Egia da, asmo horrekin abiatu ginela, eta egia dare bai, gurasoak aurreratu zizkigula, eta berein eskara izan zela lehenagotikan bukatu horretikan ja hezkuntza foroa martxan jartzia, eta martxan hasi ginen oinarrikoekin. Orduan,
Guk hola pentsatu genuen, baina gurasok aurre hartu ziguten, baina, bueno, hoi bazen guk buruan genuen asmotako bat, bueno, izan zitzakela prozesuak ebai, praktika batetik abiatuta lankidetza batzuk nolabait josten hasteko aukera bat, ez? Bale, nola garatu genuen pixka bat prozesua, eta hau, bueno, nolabait iritikatek egin zigun desino bat izan zen, zein urratxe eman genitzaken, bueno, batetik horra aipatzen dena, ez? Aurre azterketa bat egiteko, ibilbideak eta, ibilbideak egin genuen Lezoko parketatik, behaketa bat egin genuen, ez dut aipatu, baina parkea eta sari garenean ez ginen zentratu soilekan ohiko aur parkeetan, nolabait esan genuen, parke artifizialak, baina parke naturalak ere, egoteko gune naturalak ere baditugu herrian, eta ikusten genuen, horiek ere sartu horren ditula, bizkat lanketa honetan, ez? Eta gure asmoa bazen, nolabait, parkeen ikuspegi orokor batetikan, ikuspegi zabal batetik abiatzea, ez? Ikustea zeintzen errealitatea Lezon, eta bizkat hortik abiatzea. Esan talde, bibilbide horietan eta behaketa horietan, 21 parke identifikatu zirela Lezon, eta, lehenengo datu, deigarria guretzako, ez? Parke mordo bat, Lezo 6.000 biztanleko herri bada, gure inpresioa bazen asko xamar zirela. Udaletik biratu eta gainak, are gehiago, jakinda horrek dakarren atzean mantenua, konponketak eta historia guztik. Horren inguruan bukaeran beste kontu bat aibateko. Lanketa prozesua garatzeko talde eragilea osatu zen, eta talde eragilean esandako pixkat, hezkuntza foroare bai buruan eukita, gurasoak sartu genituen, ikastetxeak, aisialdi taldeak, ludotekako kideak, horiek osatu zuten, talde eragilea eta prozesuan pixka bat jarraipena horiek eman zioten, ez? Gero, diagnostikoa egiteko bi urratxe egin genituen, bat galdetegi orokor bat zabaldu zen herrian, eta nahiko erantzun txukuna izan zuen, 100 piko erantzun jaso genituen, eta gero ikastetxeekin lankidetza abiatu genuen, aurre eta gaztetxok ere bai parte hartzeko, ez? Eta hor, ikasleekin ariketa batzuk, iritikatekoek dinamizatuta, lagunduta, garatu ziren. Hori eta gero, proposamenak egiteko edo tartea zabaldu zen, eta hor egin zuten, nolabait, aurrekin, lehenengo egin genuen talde eragilean saio bat, esan genuen, 21 parke lantzea ez da bideragarria, egin genuen lehenengo hautaketa prozesu bat, eta 21 horietatik ustuta hasiera batean ez dakit 8 bat edo utzi genituen, eta plantatu genuen ikastetxeei aur ordezkari batzuk aukeratuta, bereek ibilbide bat egitea, eta parkeetan bertan in situ egiten zituzten nolako marrazki ariketa batzuk edo, parke hortan zer egin zitekeen bereek nolabait irudikatzeko, ez? Eta hortikan nolabait proposamenei buelta bat eman da, eta talde eragilean ere bai pixkat osatuta, osatu genuen, gero emaitza izan zen proposamen hori, eta hori gero devoluzio bat egin zen, bai parte hartzu zuten zei begira, talde eragileko kidei begira, bai, herritarrei zabaldutako aurkezpen bat egin zen, eta gero ikastetxeetara bai, bueltan biala izan, pixka bat, ikasgelan nolabait aurkezteko ze emaitza izan zen, ez? Hor da, pixkat, gure asmoa zen, horra aipatzen zen, eremuetan bilatzea parte hartzea, ez? Bai aurretan, bai gaztetxoetan, zaintza komunitatearen hortan edo horrengana heltzea, horien ekarpenak jasotzeko. Orduan, urrengo izango lehiak pixkat emaitza nola jaso diren, ez? Ez dituz xe azalduko, baina, gu nahi genuena izan zen, eta, parke guztiak kontuen hartzaren ikuspegi izan zen, pixkat bilatzea Lezon anistasun bat, ez? Esan dako, abia puntua olima zen partxiz estiloko parkeak izatea, nolabait bilatzea parke estilo diferenteak eta leku diferentean, alegia, auzoetara ere bai nolabait bizitza emateko modu bat ikusten genuen bazela, parke mota bat espezifikoa izango zena auzo bat eramatea, ez da horrela, justo parke mota hori erabil nahizunak, auzo hortara joko zuen, eta horrela auzo hori ere bai nolabait bizitza bat ematen genio, ez? Guk beste prozesu batzuetan bai ikusi genuen igual parke zehatz baten gaineko eraldaketa parte hartzailea izatea, eta gurea gehiago zen, izan dezagun ikuspegi orokorra, eta pixka bat kokatu ezagun mapan hor ikusten den bezala, esku hartze horrek ze emaitza usten digun, ez? Ez nahiz xe sartuko azaltzea, hor azaltzen direna nolait, da gune bakoitzean ze aldaketa edo ze eremu bilatzen ziren, ez? Leku batzuk izango ziren gune naturalak bilatzea, beste batzuk igual estalpea zuten gunea bilatzea,
beste batzuk gune horrepatzen diren salto guneak edo pixka bat, rokodromo bate bai, bueno, emaitzan pixka bat, bilatzen genuena zen hori, aniztasuna eta gaina mapa batean eremu diferentetan kokatutako anistasun bat. Hori izan zen emaitzan parte bat, eta beskat, bigarren parte bat izan zen, iritikateko ekin zuten lanketan, nolabait, eta parke bakoitza gutxi asko irudikatzea, ez? Ez genuen bilatzen irudi zehatz bat eta parkearen diseinu zehatz bat, baina bai nahi genuen gutxi gora berako irudikapen bat egitea. Orduan, egin ziguten hemen ikusten diren marrazki hoitako batzuk parke bakoitzari lotuta, egin zizkiguten pixka bat plantatzen ziren jolas elementuen inguruko olako referentzi batzuk mahai gainean jarri, eta egin ziguten aurrekontu estimazio bat. Orokorra, eta esaten ziguten ere, hau pintzakin altzekoa da, estimazioa da, baina guri ere bai pixka bat jakiteko zen baterainoko aukera genuen gero hori gauzatzen joateko. Gero ipatuko horren inguruko beste zate, hau da beste eredu bat, aurrekoa da, inguruneko natural bat egurrekin eta barre jokatzea, beste bada gaur egun tirolina dagoen eremu bati gehitzea rokodromo eremu bat, eta hirugarren hau da multikirol kantxa edo futbola jolasteko leku bat. Hor, aipatuko dizuet pixkat horren inguruan, Lezon ez dago berez porteriarik inun, kendu ziren gare batean, ez gure garaian, aspaldi kendu ziren, etzelako seguruak, pentsa gogoeta bat egontzen ikatzean, etzen eremu segurua, problemako bantzi justenen porteria horiek, eta kendu egin ziren. Horrek ez du kentzen, gaur egun ume eta gazteak futboleako erabiltzituztela, espazio desente, eta erabiltzituzte, hori bai, gare batean bezala bi jertxe jarrita, edo zutabeekin jokatuta, edo olako kontuak eginda. Orduan, gur honekin adibidez, bai izan genuen kontrasana, barne eztabaida, eremu hori eman behar diogu futbolari gehiago, ze izan badituzte, edo ez diogu eman behar, edo zer egin behar dugu honekin, eta pixkat iritikatek lasaitu gintu maila batean, esan zegoen, eskera oso orokorra izan da, orduan aurre eta gazte askoren eskaria izan da, egia da Lezon ez duzula hortarako eremurik prestatuta, kirola berez ona da eta joko kolaboratiboa da, orduan balioan jarri behar da, egia da, igual, etzeiola eman behar leku zentral bat, eta pixkat hori izan zen izpia. Ez dugu herriko leku zentral batean jarriko dugu, badakagu kiroldegia, ez dagoela erdigunean, alde batean dagona, haren ondoan jarriko dugu, logiko batean sartzen dare bai, horren ondoan egotalako eremu bat, baina jarriko dugu. Pixka bat proposaneak jasota geratu da, alako eremu bat ere egitea. Urrengo urratsak zeintzu diren, batetikan guk konpromiso hartu genuen aurrekontuetan 80.000 euro jasotzea parkeak egiten joateko ondoren urtetan. Orduan, azkeneko saioan egin genuenean taldera gilarekin, bai eskatu zena zen pixka bat, lehentasuna markatzeko, eta bere egin ustez, nondik hasi behar ginen lanean definitzeko, ez? Eta hor, azaldu genien, aurreikuspen hori genuela lehendikan ere aipatua genien, eta pixkat hortan kabitzen zenegatik edo, nondik hasi. Orduan, bi parke jarri ditugu abiatzeko edo, eskuian duzuena izango lezateke lehendik dagoen parke bat estaltzea, estalperik ez duelako jolas eremuetan, hori estaltzea plantatu dugu, 80.000 itzaigu iritsiko, inondik gehiago, 80 piko estimazioa zen, baina hortik gora ibiliko garela ia ziurtaki gure bai, zuen burak guztetan hola firmatzen ikustu da, ez? Esperientzia duzuela. Baina, horri lehentasuna eman zitzaion, eta guk horri heltzeko asmoa daukagu, aurrekontuetan 1.000 bat jarri dugu, ez dela iritsiko segurazki helare, baina pixkat hori egiteko asmoa konpromiso hartu dugu. Eta bigarrena da, lehen aipatu dizuet, badakagu errekazulo bat, edo errekatxo bat Lezon, neko erdigunean dagona, gaur egunean jada aurta gaztetxok erabiltzeuten hau da garaian oina preskatzeko besteik ez bada eta jolasean ibiltzeko, eta bain genuen pixkat gehiago naturalizatu eremu hori eta egokiago jarri erabilera hori bera eman zegin. Orduan, egia da hor aukera sortu zaigula ura agentziarekin,
ura agentziarekin harremanetan egon gara, eta pixka bat horra ikusten duzuen berdegune hori zabaltzea, eta horma bat dago gaur egun kentzea plantatzen da, eta hor, pixka bat hor ikusten den giro horiek edo egitea plantatzen da, ze ura agentziarena ez da parkeangatik etorri, ura agentziarena etorri da hor uholdea sortzen zirelako, eta pixka bat bere plantatu ziguten hori saiesteko modu bat izan zitekela, naturalizatzea, eta buelta horiek plantatzea, ez, beraz, ondo etorri zaigu, bazen eskuartean genuen lanketarako eremu bat, eta, kasu hortan, baliatu nahi dugu, bi gauze horiei erantzuteko aldi berean, ez? Eta gero bekatuko litzateke, beste eremu bat, iriketik atekoek plantatu zigutena, hemen iskinean, hor iskinean ikusten den hori, eta hori da, eremu gogorra edo ditzen zaiona, egoteko leku bat, bankuekin, eta beste eskuartze bat emerko litzateke, aurrerago, lehenengo honen ondotikan. Bale, ondoriak pixka bat zintzuk atera ditugun, eta hemen, bidean entorrela beste bat ere bururatu zait. Ongi eginikoak, guretzako importantea izan da, herri eskaera batetik abiatzea gure lanketa, ez? Horrek, nolabait babes bat eman digu, eta atzean jende bat egotea erraztu du, parte hartze prozesutan badakigu askotan kosta egiten dela, eta, interesa bat zegoenez berez, hori errestu diguna, ez? Adituen kanpo aholkularitza, guretzako hiritik aten laguntza ezinbestekoa izan du da, bi zentzutan gainera, pixka bat dinamizazio eta lana eta hori guztia bai, oso ondo, eta gaina ondo garatu dute, perfecto, baina bestetik begira da, ez? Guk askotan hori, irizpide batzuk igual ez ditugu hain argi, eta beraiek hortan jarduteia, irizpidea dituzte, oinarrin ikuspegiekin bat egiteute, eta guretzako berme bada, bere momentu batean galdetzeko zerrengo luketen eta bizkat bereen iritzia jasotzeko, ez? Guretzako ondo bolatu dugun kontua izan da, ikuspegi orokorretik zehatzera jotzea, alegia, 21 parkeren argazkitik abiatzea, nahiz eta gero esku hartzea igual sortitan bakarrik egin, baina, pixka bat lanketa horrek abia puntu hori izatea guretzako importantea izan du da, eta berdin lehen aipatu duena, ez? Parke artifizialak nahi baduzu eta parke naturalak denak sartzea lanketa eremu hortan, nahiz eta momentu batean parke natural baten inguruan plantatzen zena zen, bere hortan utzi behar da. Egokiena bere hortan uste da, nahi baduzu asko jota zaborrantzako ontzi batzuk jarri edo olako horrein bat, baina udan pixka bat, importantea guretzako ikuspegi orokorrotan ere horiek sartzea. Hobetzekoak, gidaritzak teknikoak kasu honetan, udal barrukoa, ze gu prozesua guztia garatzeko ez dugu teknikari referenterik izan, hiritika eta zinegotziok aritu gara lanean, eta guretzako zailtasun bat izan da maila batean, momentu horren batean hirigintza inplikatzeko intentzioa, interesa izan genuen, baina egia da lan pilaketagatik nahiko komplikatu ikusi genuela eta ez zuten parte hartu prozesuan, berri izan duten, eta pixkate jaso duten emaitza eta honen berri. Gazteriako teknikaririk ere ez dugu momentu honetan, ez da sortzekotan garen, eta hori ere interesantzia izan zitekeen, baina ez daukagu, horretik ere etzen parte hartu. Hobetzekotan parte hartze prozesuen teilakatzea, ze gertatu zaigu, legegintzaldian sartu gara emozionatuta, parte hartze prozesua zabaldu hor ditugu, gure estilo hau izan behar da, oso ondo, baina eragile batzuk izan zegoeten, lasai, hainbeste bilera, eta batez ere tokatu zaigulako, honetaz gain esan dizuet, hezkuntza foroa, Lezoko Euskararen plan estrategikoa, berdintasun kontseiloa behan duzio, hori pixkat nola ez teilakatu eta konpasatu batez ere eragileak itotzeko, eta arrisku hori ikusi dugulako. Hori hobetzeko. Irakasgaietan, espektatibak argitzea saiatu gara, hasieratik pixka bat argitzen, hau etzela izango berehalako kontu bat, honek denbora eta inbertsio eskatzen zuela, aurrekontuak zenbatekoak aurrikusten genituen aipatu genien, baina azkeneko bileran guraso baten erantzuna izan zen, nire aurrek ez dute ikusiko, hau, ez, segurazki ez. Handiak izango dira hau dena egiten duguneako, eta igual estalpea ikusiko dute, baina beste gauza asko ez. Eta zuk parte hartu duzu prozesuan implikatu egontzara, eta zuk zuzenean ez duzu igual jasoko, baina herriak jasoko du, ordan bizka, zera azalpenak eman horretzaizka, baina hori bada, guraso batzuen aldetik egon daiteken kezka ez. Eta, parkien eraldaketa prozesua ditu dugu, eta askotan zalantza geratu zaigu, zenbateraino egin dugu izugarrizko eraldaketa,
edo eraberritze batera mugatu gara, bueno, pixka bat guk asko, ez, ikuspegi eraldatzaile, berritzaile, iraultzaile ez da zer, azkenean parkia dira, eta askotan, kenduko duzu partxisa, baina jarriko duzu ez da zer, eta zenbateraino, ez? Eta hor, bigarren parte bat lotzen duguna honekin, guk jaso ditugun proposamenak, gehienak izan dira, multikantxarena, lehen esan dudana, eta bestea tirolinarena. Eta tirolina badakagu, kurioso izan, badukagu. Beste leku batean jartzea, ondo beste leku batean jartzea, baina bat izan da ez dugu beste bat. Eta hontan ere iritikatekoek emantzen guten irizpida gaina. Tirolina gainera ez da bat ere kolaboratiboa. Da hartu, jetxi, igo, eta punt. Hor ez dago interakzio handirik eta ez dago kolaborazio handirik, ez? Beraz, horrek ere zenbaterainoko inbertsioa behar duen, ez? Eta guk ateratzen genuen irakaskaia zen, parte hartze prozesuetan segurazki oso importantea jendeak ere ezagutzea dauden aukerak. Ze igual bere garaian modan jarri zen tirolina, eta oraindik modan jarraitzen duan itxuran ez, eta jendeak horta tiratzeu, baina beste gauzaren bat igual ez dute ezagutzen, ez dutelako referentzirik ondoko horretan edo ez da egizer ikusi, umeek eta gaztetxo batez ere, eta orduan, proposatuko zu ez duzuna ezagutzen, zinezkoa da, orduan, aurre lanketa hortan ere bai, importantea, bizi hori zabaltzea eta aukeren abaniko hori zabaltzea eta ezagutza beste parke, errealitate eta aukera diferenteak, ez? Eta gero, pixka bat, honea bidean entorrela burura etorri zaiten beste irakasgai bat, pixka bat parken kontuan guk aipatu dugu, 21 genitun abia puntuan eta prozesu garatzen eginela 22garrena sortu zen. Etxe batzuk erik zituzten eta bantza gaur egun bete beharra dute erekitzaileek, ez dakitzen bateko etxe blokea erekitzen baduzu parketxo bat egiteko. Guk esan genuen, guretzako momentu honetan mesedea baino problema da. Ze parke horiek eskatzen duten mantenua eta bar, eta guk momentu batean plantatu genein parte hartzailei ez dute du parkerik sobran. Eta ez dute da 15 parke txukun ondo egituratuak zabalak, eta jaso dugun, buelta jaso dugun erantzunetakoa izan da, baina nik nire etxe ondoan idut parkea. Orduan, nik kotxean idun nire etxe ondoan aparkatu eta parkean idun nire etxe ondoan. Eta 6.000 biztanleko herri batean, distantziak ez dira handiak. Orduan, ez dakit irizpide aurra begira, eta hau ja irigintza kontu orokor bada, izan behar rote den, ez dakitzen blokeko parke txiki bat egitea, ze horrek gero problemak edo sortze ditu, horrek mantenua eta barrak eta kaskatze ditulako, ez? Unean entorrela ere bai hori itorri zaigurua, ez dago jasota, baina, irakasgai ere bai hori. Eta gero, elementu lagungarriak, badagola Gipuzkoako Foru Aldundian parte hartze prozesua laguntzeko lako zea bat, lerro bat, eta horre guk, sartu genuen eskaera, eta gero, noski, hemengo liburuxka hauek, aipatu ditute bai, herri antolamendua, herri ezitzaileen ikuspegitik garatzeko oinarri bezala. Eta hoxe. Iritikatekoek plantatu ziguten ariketa bat egitea pixka bat parkeen ezaugarriak eta jarriz egoera zen premia zenbatekoa eraldatzeko, ez dakit zer, fitxa eredu batzuk zeuden, ez dakit, koaderno hauetan jasotzen diren fitxa ereduak edo, bestetan. Gero biriatzen haitu nintzen, eta ostras, gurearen oso antzekoa ziela, ez? Eta hor pixka bat fitxa horien arabera, baloratu genuen eta taldera gilean hautaketa horien genuen. Parte hartzak bi fase izan zituen diagnostikoan lehenagotik egin zen, pixka bat egora zintzen eta jasotzeko galdeketa eta ikasleekin lanketatxo bat ere egin zen, eta pixka diagnostikoko datuak ere erabili ziren hautaketa hori egiteko, bereik iritikatekoak ere ondori batzuk erantzikuten horretarako. Esan duzu hori dinamikatzaile edo zinegotziren bat ibilidala, zer loko zinegotzi? Ni. Ogasuna, nez, ogasuna, euskera, komunikazioa parte hartzea. Gehien lotzen hauena parte hartzea da.